zei zate egiten, hemen, a ber? Doblaje deitzezakona. Filmak bertako ahotsak kendu eta guria sartu gordez. Eta gero lan hau klasean aurkeztea gure ahotsakin. Eta hor ze hizkuntzetan agertzen da? Erdera, ez dago euskera pasau dugu. Zuek euskera pasa berdezue. Bai. Oso ondo. Hartzen dezuek klik bakoitza? Bai, moztite dut eta grabo dute dut. Beti pixa dago zizu. Joko guztia biziak dute orain. Joana, zertan ari zara? Aurkezpeneko hitzaldia prestatzen. Bai. Eta zer ari zara egiten? Burdin bidea. Burdin bidea. Eta zer PowerPointa prestatzen ari zara? Bai. Ara. Noiz daukazue aurkezpena? Ez dakit hondikan ez diogu jarri eguna. Ba. Zertan ari zarete hemen? Ane eta Norea eta? Gramatika lantzen. Gramatika lantzen. Eta zer egiten duzue? Gai desberdinak landu. Gramatikako gai desberdinak. Hemen zertan ari zarete, Amaia eta Oiane? Idazlanak egiten da ni hemen informazioa ez bilatzen. Hor, ari zarete, idazten. Deskribapena egiten nahi naiz. Eta zu zer? Deskribapena egiten nahi naiz. Deskribapen bat egiten ari zea. Norena? Nacho Guerreros. Eta horren informazioa aurkitu zen, no? Internetetan. Internetetan. Zer ari zara egiten zu? Egin behar duzu. Eta ari zara bilatzen zer? Gordetzen ari zara. Gordetzen ari zara zer? Deskribapena. Egin duzuna? Nahi, deskribapena. Gu LH3ko hitzaldi txokotik gatoz eta Aintzinako Erromari buruz hitzaldi bat aurkeztuko dizuegu. Bibliografia, liburuaren izenburua ezagutzaren mundua. Egilea Victoria Egan eta Nick Champion. Argitaletxea Kutxakin. Armada. Erromako Inperioak 450.000 soldadorekin osatzen zuen armada maila Ondo indezue, ondo azkabezue, argazkiak onak izan dira, publiko ebeitu diozue eta hartu itzen dezue, eta horrena segitzen duen. Eskerrik esker. Eguna. Oso atzegin egin zait aurkezpena, informazioa oso garbi esan dezue, eta gauza asko ikasi ditut Antzinako